Hola zuek, ze moduz, ongi etorri, 100. blogera, hau da super fuertia, 100. bideoa. Gaurko eguna pasako zue gurekin, daukagu bi invitado especial, eta gare bastan bidazoan, hola alda esan, edo malerrikan, no? También se puede. Etorri gale karostera, eta lehenengo gozaldu biau elortxurin. Deskubridu ginula Goretiri esker, no? Así que eskerrik asko Goreti, eta gozaltzen da super rondo, así que, untxe ikusiko zue. Rosariak desayunos. Eta da nahi legozu. Pogo salduta, goiaz, Elizondorat, ze lekarozen izan duzkue, ez dagoela gauz askoik, sentitzeu, baina momentuz ez gau jongo. Guri errutiak aurrera darrai. Mate hau ja tipo Loreneke morenatu inabela. Ojalá. Garri dugu guztitako kremia, guztietu horriga, Bertizera. Ara, hau zera, Bertiz parkia. Ez da Bertiz aventura, baina ikusi bordari. Ziburuak, eta dago bai buelta bat, inginuna, nola deitzen zan hori? Zatorrek dare, guzti. Bai, ingin horti buelta. Bai, ez? Eta hor dago barbakoa, hori da txondorra ikusi ginula. Zuek hemen daukou, justa hau espainoles dago, baina hemen euskeraz, txondorran meganismoa, bai, guretzat txondorra. Tamen, nola dagoen. Helduga ez etorriga, Elizondora. Eta, karo, hemen jagon da gane. Orduan hemen miguzi maz pixkat poteo, sosejan, igual, nola beto. Sosejan eta gero jungo ga, ez dugu nahi jun oso apaurauta, porque, claro, gero igual ez doko lekua, aparka itxeko. Eta hori ikusi dugu tabernat, estatu bat zabalduia debela, erarixakin da janarixakin, ez dikien. Bandera posible danak eta The Mythic Spot. Bai. Ikusi zelako pintoia zuek. Kaina batekin, Elizondoko plazan, txampixak eta patatak. Ikusi zelako politxa hau zuek. Bai, Zuek, Elizondoko Elizia, zelako politxa. Petzau jat, super. Zuek, beitu que fuerte. Eguneko lehiesne pasteurizatu. Osea, a ber, hau nik ikustetan neukan, baina aroak esan dau. Botilla jogurra dago. Ikusti. Jogurri irabiatua, gasna ondua egoten da, baina gaur ez dago. Teoria malaua ez. Osea, ikusi, eta hemen alduzu erosi. De repente jogurra, Botella, euro bat. batido naturala. Amaika Que fuerte. Claro, botella erosten doz, bagartzen dozu hemen, eta ez nia erosi zeinken. Haue kanalesen, nire Kantaberriko etxian, ondoko herrixan bebai dago. Baina karo angua, ez. Zuek, txoko klaketan gero, nire lau favoritua. Zuek berriro erakustut nire lau fab txoko klaketan gero. Eta ikusi, hemen hau ikusten da, zuek, igual hau ez dakizuen. A ver. Ikusi zondo garen hemen. Nire nire laufa petriko bajatik. Ibai jatin Dracula, osea, zuek Dracula mesez esan ez dala zuen elau favoritua. Ez esan dozu nontxe bertan. Dracula oso lau ona. Jendeak ez dago hartzen kanpotik ez dara komentarako de viejo, baina. De viejo no, de niño. De niño ez dakit. Frigopie dago superrona. Ni de palo. Frigopie Ni de palo. Ez dut hartu baina bai dago. Demaseko berua, zuek. Hau da bidea, eta dauzko behitxo batzuk, eharki batian. Agun gehiaz, errepidetik, porque ez dago beste bide ikuteko. Eta ikusi ekarri dugu. Xausiko basuak, eta barruan dauzka txokolatetxuak. Eharkia igea, antolakuntza agor. Hola zuek, jazta, ikusi cambio de outfit korporatiboak agoi. Zapixo de bai hartu dugu. Eta hemen gari lekarozko plazan hartu dugu una pequeña caña esaten dana, eta dare soinu frogetan. Zena! Rea!
ikusi zuek. Hau da plazia, hemen dago jende dana, eta hor dago tabernia zabalik. Bide batez, oroitarazi, espazio seguru bat izateko helburua duela gaur antolatu dugun ekitaldiak. Eta antolakuntzaren partetik jakinarazi ez dugula inongo eraso motarik onartuko. Zema jende, ja, kalera. Maitatzen zaitu dalako kantatzen dizut zuri, zu zaitut negu etzean eguzkien beltzuri. Ufia egoan honazin azte duan, wafa, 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 txua bihotxondoan. Zuek, eske jendia oso altua da, orduan bideo honetan, egon behar dira, gauza gutxi kontzertuena. Negu horri, bihar berri, hondamendia da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Neoiazko argia piztu da, katu beltzak aleskan barna. Nira bila inguruan dena silueta datu nahi dizut hilabitxoa. Zaude orain oskorriren kantutan, itxaskorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan betirako itzali zirela zioen honean. Eta orain zer esan. Beste baina, hemendik ikusten da ederra da, gusakandarrak izanik altxasuarrek maiz dioten bezala txarrenari honena atera diozuen hemen ere, beraz zorionak alde horretik, fotopolitia da, segi hortan. Eta inoiz baino ederrago. Kanpaldi horren biharamunean jaso zuten 7 herritarrek epaitegietara aurkezteko agindua. Orduztik 11 kalapite pastu behar izan zuzte, baita guk ere haien onduan. Baina geuk esan da, zurekin hitz egin nuen aldia, enituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain. Baditut mila motibo, tabarator negara. Bimila garenez, paper zuri-zuri janez. Aia. Bagoiaz, ikusi zelako politxa, bai pankartak. Venga. Bueno, justo arbolia dago, baina bain. Lexugak.
Ai, zuek. Oin dauzko elortxuriko gaietak, pixkate reginga. Oso ondo pasau dut, oso ondo. Kantzauta, porque zutik denbora asko, eta jende asko, baina oso politxe izan da. Egon naiz peiokin, superjatorra, goberka ikusten emoziona hori daiz. Eta bestiak beha ondo, baina bereziki neukan gogoa horri bisak ikusteko. Eta hori, bagoi eskoetxerat, dauko gola baino ordu erdi, madre mia. Vale, a ber, zuekoen janbio gaietak. Darela ya pixkat. Eta... bai, hau da dinosaurio. Probango itxu. Bueno, zuek hasi biaga probatzen dinosaurixuana. Indogu zatixak. Zuritzen zaporia dauka. Burua. Oin proba hau, eski behitu zelako pintia. Hau da, oparitu dozkuna, da Twixena. Bai. Eski, ez da nada. Dauka kakahuetia guarroan. Oin Red Velvet. Berriro man behatu eskada bat hola. Bueno. Graciosoa. Txegaren parguinean botanta. Eta mutiko baten laguna inga. De bai. Bain. Kitkatana hau, a ver. Barrutek ze dauka. Txokolagi potixako ez da. Da tipo cookie Zuki bai. eta KitKat bat. Igual barroan egitu dago etxo, baina momentuz hau. Dago bestian entzerako. Bueno, zuek, uste dut ja hemen lagabiotela bloga, porque ya etxera goiaz, ikusi, Kamisetia korporatiba. Peio kalditu du ez da, abermenguan nintzen, incluso. Ez peio ez naiz. Aro etortu zen. Aroak nahi dago hemen bizi, de repente. Ikusi zuek aspaldiko partez nire pintzia. Ez da la rosa porque apurtu inzan, eta beste daukat, baina ez da Eta bueno, en resumen, gaurko eguna oso guai, ondo pasabat daukat lentiak inkrustadísimos begixan. Egungarren bloga izan bia da. Egungarren bloga! Success, Holandan esaten da. Ja, egungarren bloga zuek, que fuerte, Hori be, tipo, eskerrik asko zuei. Zuek ez bazinuten bideoak ikusiko, ezien egongo egun. Eta eskerrik asko nire ingurukoei aguantatziarren ni grabatzen egun santu guztia. Aro bai ja etorri dala, hori bai ospatzekoa da. Betiko, hemen geratzen naiz. Bueno, literalmente hemen, Bueno, hori ikusiko dugu. Eta hori, pues, eskerrik asko, nagoela super eskertuta irtetzen dien proiektuei eta zuei. Así que eskerrik asko zuek, eta 101 blogger arte. Zuek, hau da bonus blogerako, porque kentozen bidian eta foralak. Eta aroak esan dago, fijo foralak darela, porque rotonda baten, porque super lento doi askotxiak. Total, que aroa esaten, ezin dut eman positibo eta ni esaldo zuen, sobredosis de azúcar jandugun gaieta da nikin. Total. Erandot, zurito bat goizeko 12etan, eta radler kaina bat atzaldeko 3etan. Gusi, eske, ematau nagola mozgor, baina daukatela lentiak inkorrustauta. Bueno, total, que geratu ingaitxu, aroa jaitxe dau ventanilla, no sike, eta galdetu dut bertakoak, eta gu, eta ez bergarakoak, eta galdetu dozku, a continuación. Zer zarete talde bat, eta gu, talde bat? Osa, porque goi ez ibaita bizo, kamiseta hori xekin da aroa zapixakin. Indogo barre, bueno, tipo izan da, jaja, ez. Eta, esan dut, ez que lekarozen, ez que ekintza bat egon da, eta gonga lekarozen. Eta duzan lekaroz, porque ez niz gai izan, egon hain horturi. Bai, eta berak esan dutzu, lekarozen, eta bai, eta zer eran duzuzuk, eta aroak, zurito bat eguardiko 12etan, eta zerten dutza, seguro, eta aroak. Bakarrik? Hori, bakarrik, eta aroak, bai, eta karo, kontu dago gero zigo gula, lehenak utzi duten makinako botella bat, baldezoala euro bat, betetzeko urez, ura eukitzeko, eta goia esatzalde guztia hori eraten, osea, ura. Hor, izan da anekdotiko. Así que bueno, erreinga. Honekin ja, likatxukin,